Kaixo, zemuz geha, ondo gabiltza, astelena, astelena egun gogorra izitea. Asiarte, esate batzu, asiarte. Bueno, gure Euskal Herri honetan, orzan borrukan ez, tiporta bizia, eta gaur salditxo batzuk idatzi dut, nola aldau gure Euskal Herrien, nola libre eta ze hortan da, zein da gaile hor da ona, zerrekin ez geha hartzen, nahi dutxezatez, eta gauza batzukin, eski, eta honi petatzen dugu ez da hola, ez da, bueno, azkenengo denboalin, urte pilo baten da belni pixket hortan, ez, adirazin nahi, baina ikusten dut ez dala, eta ulertzen, eta gaur egunin, asmu dutenak aldaketa bat sortzeko ikusten dutenak nola ze oker da betzen gure politiko guztile, gure gizarte dana oso okerri nahi dila, ez? Ipui bat etortzizat da goizaldea egun sentile itxia eta farola azpi baten pare bat lagunan moskorutu dena behire da biltzela, ez da batea eta jutea eta esaten jo, gertatzen zu, giltze alduzki hau, eta oin etxan nola jun, da, jozta, hemen alda, galduan lekugo, hemen dezu etzea eta besti eta etxegi hau, hemen dan, esaten jo, baina, gueko txian euskaldin de, baina, hemen txo argile. Eta orduan, gaur egune hola ese, pentatzen dugu, argiztatzen nahi din lekutan, gure, ez, edabidiek, periodiko, telebistak eta hauedanak argiztatzen duen leku hortan ote dauden giltzak eta hor ez dago giltzak. Barkatu usatik, baina hor ez dago giltzak. Esparazek izun hori, oin jakintzazu, nik bintzetu izadetela. Eta nahi bazu, segi giltze bile, segi giltze bile. Ez nahiz nik izango uko ingo inoire, beak egiten duen horren aurka hartengo duenik, ez da galera handiena sortzen nahi da nahi da. Niretzako aldaketi etorrikoa benetako bidera egiten diren urratzakin. Eta hortako bat egon behar du benetako bide urratz horietan, ez? Eta benetako bide horien urratzien daon o ez daon, bakotxedaki bere sentipeni. Nola sentitzen naiz. Nola naturni bizitzen, alperrikeko izan aldeu bizi hau, nola daki nik sentitzen dudana, sentitzen dudan hau da egile. Ez da erreza, gehienak nahi dut beste zauze sentitzen egon eta pelikula egiten egon guztia eta ez jakin pelikula egiten nahi da nik. Nik pixik jolas puntukin, esaldi batzuk jarri ditut, eta hau txipatza egiteko, baliagarriak ote dien, batentzat, nik irutzezat, edonor zorionekuo bihurtzean neurrien neu zorionekuo naizela, eta gozen agorrea. Ta otaekin zan liburu bat, hola, nahi gustatzitzaten, eta gustatzezat, oin tartika irakurtzen ditutenin hango esaldi batzuk eta erra egiten txat, ez? Pitzau, zemat, mileka urte batzuk idatzita, ordu joko batzuk dut, zaten haren joeran egiten dut pixket hau, idatzi hau, haren joeran. Dago, eta ekin. Hau da bizitzen da hon gauze bakarra. Bizitzen bakigu da hola, o ez. Hau aurkituko zu bizitzen. Beste guztite, bizitzen nahi zean ontan aurkituko duzuna, eta dena. Dena. Eta zerbait iztana bizi ontaku baldin bada, bizi ontan aizea ezaten. Hori da, ziurra. Eta ekin, zertako gehagu, egiteko gozek, bizitzeko, jakiteko, eta hizkuntzie hortako dakeu.
ulermena zabatzen juteko. Zertako bizitzeko. Eta honei heldu eta ekiteko. Bizirik den guztia ala beharrean da. Hemen ez dago ezerre hemendik kanpo. Hemen bizirik den guztile da joko hortan barrun, biziaren jokun sartute, eta zuzentasun baten. Orduan, hortaz jabetzerean nien, bakigu gertatzen den guztile dala, gertabertzuna. Dala, holkiek ordainetan esaten dana. Holki hori die ordainetan. Dako bizitik emategun ordainetan. Gure sentipena, ez da kasualidadie zuk hola sentitzie, ni hola sentitzie, o besti sentitzie. Sentipen hori da, ala beharrean. Ni nolatan nagola. Ala beharrean. Zeratik, nolata ala beharrean. Nik oinarte egin dituen guztien ordainetan. Eta ontsi bertan ere egiten duten kontu guztien ordainetan, sortuko da niri sentipena. Ze pentsamentute eta ze gidaritza mota egiten duten haren ordainetan. Beharrezkoak beti beharrezko. Guz baditu gauze beharrezko dina bizitzen. Baude, lehentasun batzuk, horiek aurre inbertzak, beti dilako beharrezkoe. Eta orduan, horiek osagarritugu eta horre jaun behar dugu. Alferrikakoan ez duzu aurkituko. Bitzen dut hemen. Alferrikakoan ez dut aurkituko, ez dut aurkituko. Bizitzeko berdun dana, alferrikako ez dizu mango bizitzeko. Ez inderrik, ez gogorik eta ez ezer jakintzarik ez dezu aurkituko alferrikakotik. Neurri batean alferrikako hartu eta bestea pasa behar dugu, bestera. Esan egin behar bazaizu egiteko. Egiten duzunak ez dizu balioko. Morrontzan saldurik bizi baldin banaiz. Ez naiz aberaztuko. Da aberaztie ez da txarra. Aberaztie da nahikue, baino gehiago izetie. Beste kontua da, beste kontu bat. Baina gukia, oparotasun honetan, elkarrekin, eta beratzare bada lagunetan, eta lagun motatan, eta hemen, esan egin behar bazaizu egiteko, seguru esaten ez da bilen hori ez dala zure laguna, zu ari saldute zaudela. Orduan, horretaz jabetu berrin gaude, benetan, zer dan gizakion egiteko eta baliogarria beharrezkoa. Beharrezko betetzi da baliogarria astean neurrie. Horako zehose, nik sentitzetena. Baduzu garaia ulertzen hasteko. Ulertze aldezu, bai ala ez. Ulertze, ze ulertzeta hemen. Nik nola ulertzen nahi naiz nire pentsamentuk. Uxia dana. Nola ulertzen nahi naiz nire gorputzen egoeria. Ala beharrean sortzen nahi da hori, nik egin dudanan araberan, nik hori dana jasotzen nahi naiz, badu garaile hori ulertzen hasteko, ulertu nahi izate horrek egiten du aldaketak eta sortu. Eta zer da egitekue mundu honetan, gure egiteku mundu honetan zer da. Inpernu baten gaude, hau da inpernua. Inpernun gaude eta inpernu zabaltzen nahi da. Handi jenea. Ez da beste mundu baten, inpernu hemen dago. Ez paizu balio, ez dizu balio, baina, bueno, niri matatzen nahi nahi, nire kanala da, nahi bezu ikusi, nahi bezu txeli, nahi bezu, ez? Baina, inpernu honetan bihur nadin zorioneko. Inpernu handu jenien ere zorioneku gehala jakin, dezakegu. Zorioneku gehala. Naiz eta pena handu jenien jakin bizi hontan gaudela, bizi gertaera horiek, bizi hontako gertaera horiek, danak, bizitzeko gai izan ez. Eta egoera oso larriek ere bizi zen ditu gizakile bizi zen dituzte egoera larri horiek, gizaki bakoitzin bizi dalako inpernua. Ez da inpernua kanpuen, ez bakoitzen goguen dago inpernua. Ze gogotan bizi nahi ni, inpernuko gogu da, o ala zeruko gogu da. Hortxe dago. Hori dago.
benetan bakotxen bakan, hoxeta, ni naizena momentu honetan, hor dago hori, ekin, eta beharrezko egelduz, eta bide horretan, zeu, geu, eta danak hobetzea hobea. Nik ala ustez, eta hori egiten da neurrien aldatzen die gauze. Kanpo ez da aldatuko, barrue uste dut horik izanik. Eta git. Bueno, hoxea, esatik nahi duna, da baliagarra jairitzu izan, handuia. Deitzago, balio nola, venga, ondo izan, eta heldu jai.